Kaixo, klaseetan bi jokalditako sakemateak aurkitzen saiatu gara eta batzutan egin ditugu hor pantailan agertzen den liburuaren ariketak eginez. Liburu hori Pol Garraizpen aitak argitaratutako edo idatzitako liburua da. Gaur egun deskatalogatua dago. Eta nahi baduzue, ariketak PGN formatoan deskripzioan deskripzioan dagoen esteka baten bidez bajatu ditzakezue. Nire ideia da, 8-10 minutuko bideoak egitea, ariketa hauek zuzentzen, komentatzen. Orduan, ikusiko dugu bideo bakotzean zenbat ariketa egiteko edo asmatzeko kapaza garen. Orduan, bi jokalditako mateak liburuaren 307. ariketan hasten dira, eta hau da lehenengoa. Hau da sake mate bat erregea eta erreginaren artean, eta horretarako zer behar dugu, aurkariaren erregea eskina baten jartea lortu dugunean, beharko duguna da gure erregaren laguntza sake mate emateko. Orduan. Hemen usten dut ariketa nahiko erraza dela, zer egin beharko dugu, errega aurreratu ez ba. Horrekin, errege baltzari ez dugu izten bezuta berantze irteten, aukera bi bakarri ditu, bera edo gora egotea, eta kasu bietan erregin aurrean jarrita sake ematea emango da. Adibidez, gorantza badoa, sake ematea min izango da, berantza badoa, B bilaukian, ez ba? Hurrengo ariketa, berriz ere, erregina eta erregearen sake ematea. Hemen zein da gakoa? Hemen gakoa da, erreginak ez dio nahizten erregeari berantza joaten. Hori izango da garrantzitsua, hurrengo jokaldi asmatzeko. Eta zer izango da sake ematea? Erregea gorantze egaten dugu, esan dugu erregea ezin dela lauki horietara joan, erregina dela eta beste hauek erregea kontrolatzen ditu, beraz, beltzen aukera bakarra gorantze egotea da, eta orduan, sake ematea ematen dugu. Dala, dorrarekin ematen den antzerakoa, ez ba? Berriz ere dugu erregea eskina baten. Oin ikusi behar dugu, zelan den, hemen sake ematea ematera dauneko iritsiko ginatek ez ba? Baina dakigunez ariketa hauek direla sake ematea bi jokalditan, saiatu behar gara, sake emate azkarrena ematen ez ba? Hau da, mugimendu gutxienetan orduan. Zein da sake emateko era hemen? Hori da. Erregea B batera eramaten dugu, eta ez da ona eramaten zutabea kontrolatzeko, zeke ikusten dugu errege zuria, nahikoa dela errege baltzari ez hilteko bezuta berantza irteten. Guk B batera ekartzen dugu erregina, hurrengo jokaldian, lehenengo ariketan egin dugun moduan, errege zuriarekin sake emateko orduan. Erregea berantza badator, oso ondo, sake emate izango da B bostean, eta erregea gorantza badoa, B zazpian.
errega lehenengo jaran dugu, errege beltza, eta oztopo bat du batean. Egia da, beltzek zuriek ezin dutela lauki hau erabili, ze zaldia dago, beraz, jokaldi hori txarra izango litzateke ez ba. Zeke, honekin, berdinketara joango ginateke. Baina zer egin aldut? Jokaldi honekin, dame H birekin, erregea bultzatzen dut, F batera, eta orain erregina zuria bigarren lerroan egon da, F2an xake mate ematen dut. Hau oso interesgarria da. Eta gakoa izango da, edo da, ariketa honetan, beltzek erregatik aparte peoi bat dutela. Pentsatu genezake aurreko ariketa moduan, erregina G batera karrita, gero erregaren laguntzarekin agian xake mate eman aldugula. Baina zer gertatzen da kasu honetan, errega gorantza doala, eta hau ez dela xake matez, Zek erregea eskabatu egin alda. Orduan, partida irabazten amaituko genuke, baina nahi duguna da asmatzea zelan eman aldugun xake matea bi jokalditan. Ikusi zer gertatzen den hemen. Esan dugu, G batera kartzea erregina, ez duela balio, erregea bidea badu gorantza. Beraz, moztu aldiogu errege beltzari gorantzako bidea? Jokaldi honekin. Konturatu, orain erregeak ez duela nora mugitu. Eta, dagoen lekuan, azalbu dago. Beraz, beltzen peoi hau ez balego, itoa izango litzateke, ez ahogado esaten dana erderaz. Eta partida berdin dut egongo zen, baina gu bagenekien ez peoi bat zuenez, beltza. Peoia mugitu beharko du, eta orain, erregaren laguntzaz, erreginak xake mate emango du. Orain, errege beltzak lauki bide bakarri ditu. Orduan niri bururatzen zaidana da, zaldi honek lagunduko diola erreginari xake mate ematen. Orduan, pista hori eman da bururatzen zaizu zeo zer. Zaldia mugitzen denean, erregeak 3 lauki horiek izango ditu joateko. Eta erregea, G-zazpira bidea du, ez ba? Usten dut, pista horiekin, asmatuko zenutela, zaldia H bostera doa, desestaltze sakea da, orain, lauki honetara ezin da joan, eta erregeak bai G-zortzira edo bai H-zazpira joan, zaldiaren laguntzaz, xake mate ematen du. Bideo hau hemen amaituko dugu, hurrengo batean jarraituko dugu ariketak egiten.